Opa, Maiane Txoperen Airibarren naiz, ene baitan bizi da hemen duzuen liburua argitaratu berri dudana, edo idatzi dudana. Novela honetan biari tartekatzen dira, alde batetik Magi dugu pertsonaia nagusia, Donibane Lohizuneko gaztea eta Parisen ikasten duena. Magi berara doa uda pasatzera, bere ametxiren etxera, eta egiten ari den ikasketetako bukaerako lan baterako deskubritzen du bere amatxi gaztetan neskame edo neskato gisa aritu zela Ipar Euskal Herrian eta Frantzian, eta hasten da pixkat ari horretatik tiraka. Eta orduan, bigarren ari nagusia edo litzateke, hain justu bere amatxi Josefinaren historia, bera gaztetan Ipar Euskal Herrian eta Frantzian neskame gisa aritu zen garaian kokatua dagoena, eta novela osoan zehar bi ariak doaz tartekatuta. Erabaki dute gai hau lantzea eta fikziora ekartzea, konturatzen nintzelako gure eskualdean Bortzirietan eta Baztanen eta Malderrekan haunitz hitz egiten zela garai berean Ameriketara joan ziren hartzailez edo kontrabandoan aritzen ziren gizonezkoez, baina hainbeste ez dela hitz egin errealitate honetaz, eta asko eta asko izan dira bere garaian neskame gisa zaintzalanak egitera Ipar Euskal Herrira eta Frantziara joan ziren emakumeak, eta hori bildu nahi izan dut fikzioaren bitartez, baldi berean beste askatasun bat eman didalako ere gaia lantzeko, eta bertze azpigai batzuk lantzeko ere. Orduan, hauxe da, nire lehenengo liburua, eta espero dut gustatuko zaizuela.